Eskerrik asko Iturrate jauna. Eta amaitzeko Bildu taldearen ordezkaria den Mintegi Andreak dauka hitza. Eskerrik asko lehendakari Andrea, lehendakari jauna, lege batzarkideok. Nik lehenengo eta behin eskatu nahi dut bozketa egiterakoan puntuz puntuka egitea. Hain zuzen ere, puntu batzuekin bat gatozelako, eta beste puntu batzuetan uste dugu nabarmen hobetu daitezkela, eta horregatik ez diogu puntu horiei baiezkoa emango. Horregatik nire eskaera puntuz puntuka egiteko. Jakina, ezin da aurpegiratu, que nos hubiese gustado que se sumen otros grupos, aldez aurretik galdetu ez denean. Eskatu daiteken minimoa da galdetzea, presentatzea, aurkeztea, transazionala eta gero horrela aukera ematea gure erantzuna jasotzeko. Batzutan inpresioa ematen dit, eta ez dut personalizatuko, baina batek baino gehiago esan du, todos tenemos que asumir nuestras responsabilidades. Eta nik ez dakit zergatik entzuten dudan, todos tenéis que asumir vuestras responsabilidades. Nik ez dakit aditza pizkat laban egiten duen edo ez da ondo asmatzen, baina ezin da esan modu retoriko batean todos tenemos que, eta bakarrik pentsatu adierazi eta bizi todos tenéis que. Kolektiboa da frakasoa. Frakasoa kolektiboa da. Eta hemen badaude banatzeko parteak guztiontzat. Labur egingo dut, nik Quiroga Andreari esan behar diot, en primer lugar, que no he seguido su silogismo, lo siento, me he perdido, pero sí hay una cosa que no me deja impasible. No se puede decir que estuve tan campante en el homenaje a una víctima, no se puede decir en absoluto, porque absolutamente todas las víctimas que han muerto por causa política, porque no es un accidente de tráfico, no es un infarto, no es un cáncer, todas las víctimas que han muerto por causa política es una tragedia. Eso es una tragedia. Y además son todas evitables, absolutamente evitables, porque tienen un origen político y eso depende de la sociedad, depende de las personas, depende de los políticos, son evitables. Beraz, nik ez dut onartuko, hitz egiten ari da nahi errespetatu. Ez dut onartuko esatea que estuve tan campante, porque es absolutamente imposible estar tan campante en un acto donde estamos homenajeando a una persona que ha muerto por una causa política, sea quien sea. No puedo estar tan campante. Mesedez, Mintegi Andrea, momentu baten, mesedez, errespetua hitz egiten ari da nahi. Mesedez, mesedez. Mesedez. Eta amaitzeko berriz ere gonbidatu nahi zaituztet elkarrekin aurrera egiteko. Galdetzen dozu, ¿qué es avanzar? Avanzar es que nuestros hijos no conozcan lo que hemos conocido y lo que estamos conociendo. Eso es avanzar. Perdón, errespeto bat. Avanzar es intentar poner las bases de otra cosa. Eso es avanzar. Mesedez. Avanzar es intentar arreglar hablando. Eso es avanzar. Respetarnos, escucharnos. Eso es avanzar. Benetan egiten ari naiz eskaintza zintzoa bakegintzarako. Gaur, hemen nahi zuzen ere, eta nahi nuke zuek egotea gaurko ponentzian. Eta prest gaude zuekin hitz egiteko behar den lekuraino. Eta adosteko behar diren neurriak, hain zuzen ere aurrera egin behar dugulako. Eta gure eskaintza, gure eskua zabalik, gaur, orain, plenoa amaitzen denean elkarrekin egoteko ponentzian. Eta seguro nago, gainera, posiblea dugula aurrera egitea. Seguro nago. Eta bestela, bakea etorriko da, gure gainetik ere, etorriko da. Guk nahi edo nahi ez, etorriko da. Eta zertan ipini trabak, prozesu natural horri. Etorriko da, hain zuzen ere, herri honen gehiengoak hori nahi duelako. Hori nahi duelako. Eta gure gainetik, politikarien gainetik lortuko da.
Guk egin dezagun alde eta ez kontra. Eta gure eskaintza hor dago mahai gainean. Espero dut gero ikustea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Mintegi andrea.